dakit, gero alkate izen zan, lehenengotare alkate izen zan, gero hor hile batzutan, urte batzutan gero esan izen, da gero atzera alkate. Elezio batzuk egotzien berri zen, eta alkate urte bat. Bai, 1911an ja alkate izen zan, errepublikaz izenean, bai. Gero 34an kentzen da bez, Espainiatik, eta 36an berrido... Atzera, alkate, bai, orduen ja eleziuk egon ziren, eta alkate urte bat. Gero alkate izen zan, eta zego zer barriz iaban bere alkatetzan berri zen, ezta? Gogoratzen duzu zego zer? Urek ekarri zitu ere olaputara pentseto. Olaputa egu esan iturrizek. Ni San Antonio gogoratzeraz, da beste bate probaleko azpizen, eta ure urtete ban, aitoran behien beurtete ban ure, fondako ipeuek ere posu handi bat, eta posue antxe bertan, eta handik eta teben ba ure, eta bai, olaputa guztize ure zan. Baina ekarri bere oiztik edo, ekarri bere ure. Lehenko ekarri ban, ure lehenko alkatiek, alberdik, laizkuek, ekarri bazen zozerrurek. Eta gero niratitek gehia. Eta frontoie behi bat, beren denporan, eta bestak ikeus asko ibazen holan herrizet. Maite berrizko jentiek.